Jarraitzen dugu, ados, aurretik ikusten genuen lehenengo Errusia barruan gertatzen diren mugimendu iraultzaileetatik salto egiten dugu 1917. Hau da urte klabea edo Errusiar iraultzaren barruan. Ez da bapateko zerbait, ez da momentu konkretu batean gertatzen den zerbait, izik eta da prozesu iraultzaile bat. Ditu momentu ezberdinak, bitan zentratzen dira historialariak, alde batetik otsailiko iraultza, oantxe ikusiko duguna, eta bigarren urriko iraultza. Izango da nolabait edo definitiboa. Honea iristeko faktore ezberdin batzuk ematen dira aldi berean, ahalbideratzen dutena iraultza. Bestela, ez dakigu oso ondo gertatuko ote zen, edo beste modu batean gertatuko ote zen. Alde batetik, nabarmena da mundu guztiarentzat, berdin dio ze ideologia politika duen, Nikolasen gaitasuna gutxi dela. Gobernua asumitu du, ejertzituaren burua eroguzagitza asumitu du, ez da gai, estatua aurrera eramateko, batez ere zailtasun egoera batean, eta horrek eramaten du estatu zarista krisi egoera sakon batera. Horrek gehitu behar diogu, noski zailtasun ikaragarri bat, nahazten danak akasten duena, izango dela lehenengo mundu gerra. Eta lehenengo mundu gerra suposatzen dituen hildako pila, porrot militar pila bat, eta egoera ekonomikoa oso larria bilakatuko dela, inkluso gozetera iriste. Gobernuaren aurka gertuko dira gehiengo bat, burgesia, industrialan, gilean, ekazaria, baita ere noble asko, egoera ez da erreixa. Eta 1917an, ohiko modu batean hasten den protesta bat, izango dela emakume talde handi batek Petrogradon hiriburuan manifestaldi bat antolatzen dula, ogia eskatzeko, bilakatzen dela handiagoa langileak gehitu egiten direla modu espontaneo batean manifestialdietara, eta 4 egunetara gertatzen da zerbait berria, momentuetara arte gertatu etzena, izango da errepresioa eragiten zuten indarrek, poliziak eta ejertzituak, bat egingo dutela manifestaldiekin. Kexa edo aldaketa behar horrekin. Ze beraiek ere desesperatuta zeuden. Gerraren ondorioz, gozearen ondorioz, eta egoera guztiz kaotiko baten ondorioz. Hori gertatzen denean, gobernuak ez du beste erremediorik dimititzea baino. Estatu baten oinarrizko elementuren bat balima dago, da indarraren monopolio izatea. Hau da, ejertzituaren eta poliziaren boterea ukitzean, galtzen duenean hori, gobernu horrek ez du legitimidade nahikorik, edo aukera nahikorik hobeto esan da, aurrera egiteko. Eta beraz, gobernuak dimititzen du, aginte militarrak dimititzen du, eta Romano familiak ere gobernutik eta koroatik kanpo gelditzen da. Eta sortzen da, lehen da biziko behin-behineko gobernu berri bat. Lehenengo gobernu honek, hasierako gobernu honek, Errepublika Liberal Demokratiko berri bat sortzen saiatuko da. Frantzia eta Inglaterraren antzera esango genuke. Baina arazo handi batekin, eta izango da, badaudela indar batzuk oso garbi dutenak, beraien modeloa, beraien nahi duten estatu mota, sortu nahi duten estatu motak, ez duela zerikusirik Frantziak edo Britania handiak duen modelo liberal horrekin, burges horrekin. Baizik eta zerikusia du Marxek profetizatutako sistema komunista, marxista deitu nahi dezuen bestela. Eta beraz, botere dualtasun bat gertatzen da. Ez batak ez besteak, hasiera batean ez dute gaitasunik boterea bere ganatzeko guztiz. Alda batetik, gobernu konstituzionala, bere burua Kerenski izango da, hemen izango dugu korronte moderatu alderdi sozial iraultzailearen barruan, gehi kadetiak, gehi mentxebikeak, gehi intelektual batzuk, gehi burgesiaren zati bat, bultzatu nahi dutena, esan dudan bezala, estatu liberal demokratiko hori. Baina bestetik, hirietan, batez gehi industrializatutako hirietan, eta zehazki nabarmenki Moskun eta hiriburuan, San Petersburgon edo Petrogradon, udal administrazio erakundeetan sortzen da iraultzailea izan nahi duen, erradikalagoa izan nahi duen botere bat. Deituko dira Sovietak.
Bertan aurkituko ditugu hirietako langile industrialak, nekazariak inguru hirietakoak, eta soldadu asko ere bai. Soldadu asko nazka egin daude eta frontera itzuli nahi ez dutenak. Progresiboki, Sovietak izango dira urrengo hilabeteetan boterea bereganatzen joango direna eta herriaren oniritzia edo jasoko dutenak. Dualtasun honek egiten duna da, estatuaren gobernua praktikamente ezinezkoa izatea ere. Oso zaila da, duala den gobernu bat aurrera eramatea. Interes hain ezberdinak dituztenean. Gehitzen zaio beste faktore erabakia hor bat. Eta izango da, 1917ko apirilean, honezkeo ezagutzen dugun Vladimir Leninek, Errusiara bueltatzen dela. Eta hasieratik aldarrikatu egingo ditula, alde batetik proletarioaren diktadura, eta bestetik nola lortu hori, Sovietei emanez botere guztia. Berak adieraziko du, herriak duela legitimidadea, behin Romanovak erditik kenduta, herriak duela legitimidadea estatua gobernatzeko eta herriaren borondatea Sovietetan agertzen dela. Eta horrekin batera oso azkarrak izango dira, boltxebikeak programa oso erakargarria esartzen momentu hortan. 3 ardaz ditu, bakea, ogia eta lurra. Bakea, hau da, Alemaniarekin bakea sinatu, jende askok espero zuen hau, gerra oso gaizkidua. Bigarren ogia, gozetea dagoen garai batean, bakigu zer den behar duena jendeak, eta beharra perentorioa da, ezinbestekoa da, urgentea da, planteatzen du, bai fabrika, bai merkatua interbenitu ingo duela estatuak, eta prezioak jetxiko direla, eta ekoizpena onditu ingo dela, eta azkenik, sekularra den eskakizun bat ez bakarrik Errusian, herrialde askotan besteak beste ikusiko dizu datorren urtean Espainian, lurra. Nekazari guztientzat lurrak banatuko dira. Norik kenduta? Koroari, nobleziari eta elizari. Programa honek jende asko konbentzituko du, oso erakargarria izango delako. Egia da, momentu hontan oraindik boltxebikeak ez direla gehiengoa, ez dira indartsuenak, Kerenskiren gobernua badu talde handi bat bere inguruan, baina jungo da denbora galtzen hilabete hauetan. Partido Sozial Iraultzaren barruan alderdi moderatuenak edo egal moderatuena bultzatu nahi du eraldaketa sozial eta politiko lasaiago bat, monarkiaren abolizioa bai, errepublika bat, eta sistema sozialista bai, baina pixkanak eraikitzen den zerbait, violentziarik gabe, hauek ere denboran zehar ikusiko dugu indarra galduko dutela, eta naiz eta oraindik indarra handia izan, boltxebikeek esku kolpe batez irabazi egingo dutela gobernua, Mentxebikeak, boltxebiken etxaiak ere bai, Partido Sozial Iraultzaren barruan beste adar bat, hauek ere pixkat ezkertiarragoa, baina moderatuak ere, violentziak ez dute onartzen sistema politiko bezala, Martov da liderra, ordezkaritza zabala dute, baina Partido Sozial Iraultzaren alderdi moderatua baino txikiagoa, eta azkenik boltxebikeak. Hauek dakaten eta behin da berriz errepikatu dugun indarra, ez da jende asko direla, ez da oso zabaldua daudela, bai iraultza violentaren alde daudela eta gai direla violentzia hori kalera eramateko, gutxi direla baina oso ongi antolatuta eta helburuak argi dituztela eta gai direla, esan bezala, gauza muitzeko, eta naiz eta instituzioetan ez duten ordezkapen gehiegirik kaleetan oso nabarmenak dira, oso asko nabarmentzen dira. Horrek eramaten gaitu urriko iraultzara. Hemen esango genuke bigarren estatu golpe bat dagoela eta hau zehazki boltxebikeek ematen dutela. Abantaila batzu badituzte. Alde batetik, esan bezala, beraien ejerzito partikularra, partiduarena, armada gorria dituko dena oso ondo antolatuta dago. Bigarren, politikoki ere oso ondo antolatuta daude, oso eraginkorrak dira. Beste partiduak ez diren moduan. Hirugarren, jende gutxi dira, baina oso mobilizatuak. Beraz, mobilizazio gaitasun handia eta azkarra dute. Horrekin batera, beste herrialde batzutan garatzen ari den eta Rusian ere bai, masen manipulaziorako propaganda ideologiko teknika berriak erabiltzen ari dira. Oso eraginkorrak ere bai. Azkenik, gai dira metodo oso violentuak esartzeko momentu zehatz batzuetan, beraien oposizioaren aurka.
eta horrek abantaila ikaragarriak ematen dizkio. Berriz diogu, jarraitzaile gutxirekin jarraitzen dute, batez ere probintzietan, nekazarien artean, baina hiriburuetan eta gobernuak dauden espazioetan, beraien presentzia igual ikaragarria ez, baina oso eraginkorra da. Hortaz aparte, hiru esparrutan badute presentzia handi xamar batean. Ejertzitoan, hiri handietan eta industria eremuetan. Eta horrek, berriz diot, abantaila ematen die. Ze lortuko dute besteak beste Petrogrado kontrolatu. Hiriburua kontrolatu. Eta bertan, estatu golpe bat ematen dute urrian, berriz diot, eta behin-behineko gobernu bat eratzen dute, sortzen dute. Saiatuko dira behin-behineko gobernu hori, hauteskunden bidez, batzar konstituziogile bat, konstituzio berri bat sortzeko, berriz diot, saiatuko dira behin-behineko gobernu bat eratzen, hauteskundeak martxan jarrita, eta emaitzak ez dira beraiek espero dituztenak. Ze Partido Sozialistak moderatuek 140 hartuko du, ikusten dezuenez irabazle izango dira, boltxebikeak asko handitu dira, baina 125 besterik ez dira iristen, beraz, bigarren indarra dira, eta gero bai oso atzetik ja gelditzen dira Partido Mentxebiko 1,3 eta Kadeten Partido 1,7, eta gero beste pila bat. Beraz ez dirudi boltxebiken gobernua sortuko denik, Leninek eta boltxebik ez duten hartuko, eta beste estatu golpe bat ematen dute. Batzarra, parlamentuan disolbatu egingo dute, eta esartzen dute indarrez erregimen boltxebike bat. Sistema komunista bat. Leninek eta boltxebikeek boterea finkatzen dute, eta denbora oso gutxi batean, oso motz batean, zabaldu egingo dute. Indarrez derrigortzen, estatuaren barruan partido bakarra egotera, dela beraien partidoa. Gainera berehala hasiko dira erreforma eta neurri pila bat esartzen. Alde batetik alderdi diktadura bultzatuko dute, alderdi bakarra eta liderra bakarra izango da, alderdi komunista izendatuko dute, eta alderdi komunistaren ejerzito bat, kontuan izan, ez da estatuaren ejerzitoa, hasiera batean baizik, eta alderdiaren ejerzitoa, armada gorria, Troskiren ardurapean, 500.000 soldadu inguru izango dituztenak. Borrokarako prest, oso konbentzituak. Hortaz aparte esaten izkitzuen neurriak, erreformak, azkarrak, alde batetik lurraren gaineko dekretu bat, latifundiak desjabetu eta nekazari eman. Hori oso neurri onartua izango da hasiera batean nekazarien artean, eta jende nekazari asko hurbildu ingo dute boltxebiken gana. Bigarrena, balke elkarrizketa, gerra amaitzeko martxan jarriko dituzte, eta arrakasta izango dute hortan ere bai. Hirugarrena, enpresa handiak batez ere, langileen kontrolpean utziko dituzte. Horrek ere egingo du langile askok azkar hurbiltzea boltxebiken aldera. Eta azkenik, hasiera batean, eta hau kuriosoa da, ze kontraesan bat izango da, autodeterminazio eskabidea nazioentzat aldarrikatuko da. Honek praktikan ez du funtzionatuko ikusiko dugu. Mundu guztia egongo da boltxebikeekin eta estatu golpearen alde? Ez, noski. Jende askok ez duen hartuko, moderatuak ez duten hartuko, nobleziak ez duen hartuko, inteligentziaren edo intelektualen artean askok ez duten hartuko, eta gerra zibil bat pizten da iraungo dula 1918 urtetik 1922 arte. Txuriek deituko zaie, gorriak izango dira komunistak, txuriak izango dira aurka daudenak. 4 urteko gerra oso zuntxigarria, nun, inkluso, txuri hauek lortuko dute Frantzia, Britainia Handia, Estatu Batuetako laguntza. Ez da nahikoa izango. Azkenean, ejertzito gorriak eta boltxebikeek, komunistek lortuko dute irabaztea gerra, eta esartzea imperio komunista bat Errusian zen garai hortako beste imperio horren gainean. Hemen sortuko da, ere bai, nazio batzuk independentzia aldarrikatuko dutela boltxebikek hasiera batean adierazten zuten autodeterminazio eskubide hortatik, eta benetan etzena onartzen, adibidez hemen izango dugu, Ukrainiarren edo Kaukaso eta Siberiako beste herrialde batzuen independentzia prozesuak independiente bilakatuko dira urte gutxi hauetan. Ze ondoren, ejertzito gorriak eta boltxebikeek zanpatu egingo dituzte eta esandako Errusiar imperio berriaren barruan
derrigortuak izango dira sartzera. Garai hontan, 1822 bitartean, gerra dela eta gerrako komunismoa politika izendatuko duten politika esarriko da. Bai? Helburua izango da herrialde osoko bizitza goitik behera antolatzea. Bai? Alde batetik kontrol politiko absolutua izatea, horrek suposatzen du ideologia bakarra eta oposiziorik ez dela onartzen, eta ere estatuaren burokrazia iristen dela zirrikitu guztietara. Bai? Eta guztiz jerarkizatua izango den herrialde batera. Eta bigarren, eta elementu oso gatazkatxo izango dena, hasiera batean ez ondo funtzionatuko, ekonomia guztia eta propietate guztiak nazionalizatu ingo dira. Industria, merkataritza, zerbitzuak, hezkuntza, lur jabetza guztiak, hasiera batean ez bazen horrela adibidez lur jabetzekin, estatuaren menpe geldituko dira. Gerraren politikaren barruan geldituko dira. Bai? Eta ondorio oso desegokiak izango dira, ze horrek suposatuko du, gosetik ikaragarriak, pobrezia areagotu ingo du, eta 5 milioi hildako baino gehiago. Imagina zer den 5 milioi hildako baino gehiago. Hain nabarmena da politika, ezin da disimulatu, 1921 urtean, gerra amaitu baino lehen, Leninek uko egin beharko dio gerra komunismo horri, eta martxan jarriko da politika ekonomiko berria edo NEP deituko dena. Hor bai, onartu beharko dira nekazaritza eta merkataritza prozesu txikiak. Bai? Eta de hecho horrek suposatzen du burgesia txiki baten berpizteak bilakatuko da oso susmagarria komunistentzat. Hala ere, sektore garrantzitsuenak eta enpresa handienak gelditzen dira estatuaren menpe. Bai? Komunikazioarekin zerikusi daukatenak, bankuak, fiskalak direnak, enpresa handiak, nazioarteko komertzioa, bai? Egia da, neponek hasiera batean ekonomiaren susperketa bat suposatuko duela. Zer gertatzen da ondoren? 22tik 24 bitartean Leninen heriotzaren aurrean topatzen dira komunistak. Bai? Lenin izan dela diktadore absoluto bat, ideologo praktikamente bakarra esango nuke, ez ideologo bakarra baino, bai? Erabaki bakarrak hartzen zituen berak, bai? Gaixo jartzen da, eta bere amaiera hurbil dagoela ikusten denez, beti gertatzen dena, berdin dio monarkia autoritarietan edo diktaduretan, ze gertatuko da ondoren. Nor izango den ordezkoa, ezta? 3 tendentzia aurkitzen ditugu partiduan urte hauetan. Hau tradizioena izango da, Partio Komunistaren barruan Errusian beti egongo dira tendentzia ezberdinak. Garai hontan aurkitzen ditugu 3. 3 pertsonaietan kokatu genitzake. Alde batetik Bujarinena, sozialismo progresiboaren tendentzia ditzen zaio, pixkanaka bultzatzea sozialismoa. Troskirena, etengabeko iraultzaren alde argertzen dena, ezin da hortan txitu, bai? Etengabe ari behar gera pentsatzen nola sakondu iraultzean, eta nola lortu beste mundu guztian iraultza hori iristea, ez da bakarrik Rusiaren kontu bat, gutxi iraungo du Troski, bai? Apartatua izango da partidutik, eta exiliora joan beharko du 1927 urtean, eta 3. Stalin. Bai? Stalin izango da Partio Komunistaren idazkari nagusia, eta berak nolabait aldarrikatzen du lehendabizi egin behar dena da estabilizatu, sendotu Errusiar iraultza, Errusiakoa. Eta gero ikusiko da nola zabaltzen den beste herrialdetara. Tendentzia horiek nola islatzen dira Leninen heriotzan? Stalinen irabazte prozesuan. Troika bat hasiko da Lenin hil bezain pronto gobernatzen Rusia, oso gutxi iraungo du. Bai? Stalin, Zinoviev eta Kamenev izango dira troika horren buruak, baina Stalinek lortuko du pixkanaka, ez gera sartuko interesgarria da, baina luzatuko bineteke, kompetentzia guztia, etxai guztia garbitzen, baztertzen. Bai? Eta hor, datu batzuk oso garbi adierazten dute, 1926 urtean Zinoviev eta Kamenev fusilatuak izango dira, 1928an Bujarin fusilatu izango da, 40an Troski erbesteratua zegoela erailda izango da Mexikon ez molestatzeko, eta Stalinek lortuko du berehala botere absoluto bat. Urte pile batean ikaragarrizko sarraskia eta arazoak sortuko dituna Errusia. Bai? Tarrak txarrak balima ziren, Stalinena izango da terrorifikoa. Eta oraino, ez dugu jarraituko. Ea balio izan. Oso ondo izan.